Kaixo, bideo honetan Moodleen glosategi bat nola sortu ikusiko dugu. Jardueretara gatoz eta berton dekogu glosategia. Izena idatziko dugu. Eta berton glosategiaren deskribapena. Adibidez. Gero aukera desberdina dekoguz. Adibidez, zenbat sarrera nahi duguzen adierazi horri bakoitzean, kalifikatu gure duguzen ala ez. Adibidez, gero nork kalifikatuko dituen, edo tutoreak edo edozeinek, kalifikazioa zein motatako izango dan, gero nondik, noiztik, noizartek kalifikatu halko dan, bai? Eta egingo genukeena izango litzateke gorde eta bueltatu ikastarora. Baina kasu honetan egingo dut gorde eta irakutsi. Eta berton ikusiko dugu gure glosategia. Dakizun moduen, glosategia ikusi leikegu edo egilearen arabera, dataren arabera, edo kategoriaren arabera. Eta kasu honetan sartuko naz kategorian. Berton, oraingoz, utxik dagolez, izaten dozko ez dagoela sarrerarik. Ikasle moduen sartzen garenean, ez dekogu kategoriak editatzeko aukerarik, baina irakasle moduen bai, eta hori irakutsiko dutzuet orain. Klikatzen dugu hemen, ez daukagu kategoriarik, eta esango txat, gehitzeko. Eta kategoriaren izena. Adibidez, zatikiak. Aldaketa gorde. Gero gure dut beste kategoria bat. Algebra adibidez. Modu bardinien egingo nuke. Eta horrela egingo nukez, nahi dut ezen beste. Editatu gure dutela, imaginatu, hemen txartu egin dutela zozer. Hemen berriro ipinten baldin badot, klikatzen badot hor, aukera dekot hemen aldatzeko. Ezabatu gure dutela, hemen, egingo nuke. Eta galdetzen dozte, ziur zagoz, esango txetezetz ez dutelako borra gure. Eta atzera nator. Orduen, sartuko dugu, egingo dugu sarrera bat. Berton klikatuko dut. Eta hemen kontzeptua ipiniko geunke. Adibidez. Eta berton azalpenarekin hasiko gineke. Sartzen dugu orduen, adibidez hauze. Eta orain egingo dutena izango da irudi bat txertatu. Orduan irudia txertatzeko hemen klikatuko dugu. Eta badakizuen bezala, topain behar dugu. Lehenengo gaian sartuko dut irudia, examinarren klikatuko dut, eta hemendik egingo dutena da ordenagailuko irudi bat ona igo. Eta bertan dekot prest bat. Orduan hemen klik bikoitza egin ezkero, hemen agertzen jata, igo. Abeitu hemen dekote, naskonturetu. Klikatzen dut, hemen eskumetara agertzen jata argazkie, eta hemen URL-a. Orduan gogoratu beti testu ipini behar dugula. Adibidez, zatiki inpropioak. Onartu eta berton agertzen jaku. Eta gero aukeratu behar dut ze kategoria. Kasu honetan, zatikiak. Gero, hitzgakoak ipini nahi dotazen, ala ez aukera dekot bai, erazki bat igoteko. Eta azkenean aldaketa gorde. Eta berton agertzen jaku lehenengoa. Egilearen arabera egiten badot, hemen agertzen daz neuk egin dutela. Dataren arabera bardin, kategoriaren arabera bardin. Horrela bueltatuko gara ikastarora. Eta ikusten duzu berton daukadala glosategia.